Gaualdi berezia eskaini du Fermin Muguruzak bart Biarritzeko Atabalaretoan. 40 urteko musika ibilbidea ospatzeko biraren lehen kontzertua. Omenaldi kontzertu batekin hasi du bira Ferminek, Inigo anaiak 60 urte beteko lituzkeen egunean, Inigoren disipuluekin oholtza gainean. Pentsatu genuen joar, Inigo bazeuzkan ikasle asko, bera gitarra jole irakaslea zelako, orduan esan genuen joar. Nahi baduzu jo, zuek prestatzen dugu zerbait eta kortatu, negu gorriak, Joserri Piau, Iruleike, Lurra, bueno, hori, talde guztiek ez, eta talde guztiek horietako kantuak nahaztuta, eta hori oso polita da, ez nola baita ere belaunaldiren transmisioa. Eta emozioz beteriko ikuskizun honen ostean, igo da holtzara Fermin Muguruza. Kontzertu bakoitza erabatez berdina izanen da. 40 urte hauetako musika ibilbidearen errepasoa eginen du eta disko guztiak izanen dira presente. Leitrak eta hola, hasi nintzen apirilaren 20an, eta egia da batzuk nena mala urte pilo bat egin gabe. Baina ensaiatzen egon naiz asko eta gero ja dena barneratzen dituzu. Baina, bueno, da lan luzea, ez? Da, hilabete guzti hauetan lanean egon garela denok, prestatzeko bai kantuak, nik ikasteko letrak, koruak, baita ere indarra handia esango dutela, bandan eramango duelako lide, leheno Elier taldean zegoena, horren dago Bele taldearekin, ematen duen bata, emakume bat Bartzelonatik, ibiltzen dena sound systemetan eta hola beti abesten, eta ero Solano baita ere, Solano titintxarekin, baina berak ere bai koroak egiten dizkit, orduan, ni nago ahots nagusi bezala, baina gero beste hiruak daude baita ere bultzatzen, ez? Beraz, jendeak izango du kriston aukera baita ere abesteko gurekin batera. Orduan bai, denok ikasi behar izan ditugula, letra guztiak. 800 lagunen aitzinean kontzertu intimoagoa izan da lehena Biarritzeko Atabalen, eta jarraian dator, Bilboko Miribilako ekitaldi bikoitza 16.000 lagun, eta nazioarteko bira erraldoia, 26 kontzertu Europa, Asia eta Ameriketan. Sekulagoa da ez edo Parisen edo Bordalen, toki bakoitzara eramango ditugu beste konbidatu batzu, euskal taldeak, adibidez, Bordalen, egongo dira Setkin taldea, direna Baionako punk feminista talde bat, emakume osaturekoa, gero Parisera tordea emango dugu Merina Gris, Donostiko talde bat euskalduna baita ere, Galiziara, Santiago de Compostelera emango dugu Nakar, dela talde bat euskalduna, joango gara Bartzelonara Palau Sant Jordin etor joko dugu Gaiurekin, dela nire betiko bateri jolean egu horriak ekin egon zena, BAP taldean, eta horren saiatzen ari baita ere, zenbait tokitara eramaten euskal taldeak. Madrilen ordea, Madrilen egongo da Madrileko talde bat, izena daukana Tremenda Jauria, dira baita ere reggaeton, merengue, feminista, etorri iruditzen zaitu oso interesgarria horiek bai horregotea, oso lagunak dira, oso militanteak, engaiatuak, torru Madrilen egingo dugu akelarre antifascista. Beraz, toki bakoitzean dago zerbait oso berezia egingo duena, ez? Bizitzen ari garen egoera, benetan katastrofikoa, ez dut esango, baina bai dela oso itxusia, ez? Eta horregatik ere, nik uste dut zenbait jende hartu duela bira hau ilusio berezi batekin, ez? Nolabait behar delako berpistea, berriz ere bai arrazakeraren kontrako mugimendua, fasismoaren kontrakoa, goi-goian daukagula, ikusten ari gara Palestina sufritzen ari den holokausto esango nuke, ez? Orduan, ni saiatu izan naiz, eta saiatu naiz, baitare kontzertu guzti hauetan errebindikatzea, bizitza, Palestina presente egotea, nik betidanik egin izan ditudan kantuak arrazakeriaren kontrakoa, kolore bizia, hori dena egotea. Euskal Herrian, Biarritzen ez ezik, Bilbon, Donostian eta Iruñean gozatu ahal izanen dugu bere kontzertuekin. Bertan amaituko du bira urrian. 10 musikari holtza gainean 2 ordu terdiko errepertorioa. Ilusioz gainezka eta publikoari eskertuta, 11 urteren ostean Muguruza FM 40. urteurrena abiatu daia da. Jende guztia, nik Donostian ikusi bezaitut, nik Bilbo, nik hartu dut Berlinerako, justu bidai bat egin behar nuena ni Londresera, eta hor ikusiko zaitut ilusio bat, nik neuk segulako ilusioa, banda osoa ere bai segulako ilusioa daukagu, denbora asko genen eramalako, jo gabe, 11 urte, girarik egin gabe, ez? Horun denak
badira musikari berri batzuk, baina beste batzuk dira betikoak binerekin egon direnak, azkeneko 25 urteetan, haiek ere bai ilusionatuta, baina jendeak ze ilusioarekin hartu duen, ze gogo, benetan zoragarria dela. Ikusentzuleok, guk gaur Fermin Muguruzaren kontzertu honekin amaituko dugu gure saioa, bihar arte!